Kaixo lagunok, gaur Atletico Madrideko armaria egin dugu. Material hau erabili dugu. Pintzelak, tenperak, txuria, gorria, berdea, horia, urdina eta txuria. Eta kartoia. Egin dugu. Lehengo arkatzarekin egin genuen. Eta ondoren errepasatu genuen eta gero pintzelarekin margotu genuen. Kaixo lagunok, gaur plastikan tximu bat egin dugu. Lehengo gorkezan zuen eresuge bat egitea. Eta azkenean tximu antxaz zeukan. Lehenengo periodikoekin bi bola txiki egin genituen eta gero kola txuiekin gainetik pasa eta horrekin berriak egin genituen. Gero muturra bola pizkat handiagoa egin genuen eta pegatu genuen eta pegatu genuen burura. Gero burua eta belarriak egin genituen burua periodiko bola handi batekin eta belarriak lehenengo batu bat egin eta goian dagoena pixkat itxi gehiago eta moztu eta jarri genituen. Gorputza egin genuen paper gehiagokin. Gero besoak, hankak eta izartza egin genuen periodikoa tubo luze bat eginez, gero moztu genuen pixkat bat eta pegatu genuen. Eta azkenean margotu genuen txuriak marroiakin eta gero hemen nasketa egin genuen txuria, marroia eta urre kolorea egin. Eta hau da gure eskulana.